Urtea iritsi da azken egunetara eta zizurkilen kasuan behintzat indartsu eman nahi dio amaiera. Hain zuzen, kirol astea eta liburuaren astea geratzen zaizkigu oraindik, Olentzeroren jaitsiera jaso horretik. Kirol astea abenduaren 10-tik 13 bitartean antolatu dugu eta liburuaren astea abenduaren 14-tik 18 bitartean. Kirol astearen barruan, aurten saiakera berezia egin nahi dugu herritarrak kirola egitera animatzeko. Deialdi berezia egin nahi diegu neska gazte guztiei, kirolean dabiltzan edo ibili izan diren emakume zizurkildarren esperientziak entzutera etor daitezen. Kirola egiteko arra sortzeko helburuarekin. Datorren astean, liburua izango da protagonista zizurkilen, astelehenean hasiko dugu, atxaldeko 5:40 Maite Franco izango dugu, Ipuiko metalaria, Iriarte kulturetxean. Eta gero, abenduak 16an, Olentzero gertu daukagula eta, galdera bat sortu zaigunez, egitan Olentzero ezagutzen aldugu. Eta gurekin Xabier Kerexeta izango dugu, eta hitzaldi interesgarri bat emango digu. Olentzero mito zaharra eta mito berria, ez? Pixkat, gure Olentzero zaharra, ikazkina, bihurtzen ari gala pixkat, Euskal Herriko bizarzu dinez, eta horren inguruan hausnarketa pixkat ingo dugu. Atxaldeko 6:00 izango da, Atxulondo kulturetxean. Abenduak 17an, ipuin kontaketekin jarraituko dugu, 6-9 urte bitarteko aurrez zuzendutako ipuin ingurua saioa izango dugu, eta etxeko energia aurrezteko modutaz hitz egiten nahiko dira. Atxulondo kulturetxean izango da. Eta gero, ipuin asteakin bukatzeko, abenduak 18an, Teodoro Hernandorena ipuin lehiaketako sari banaketa egingo dugu, atxaldeko 5:00 Atxulondon. Esan urtero bezala inguruko ikastetxe guztik parte hartu dutela, eta zehaz-mehaz 453 lan jaso ditugula. Beraz, epaimahaikideek lan ederra izango dute hauek zuzentzen. Eta, ikusten zuten bezala, alde batetik kirola, bestetik ipuina, burua, gorputza, uztartzeko modu erakargarria zizurkilen, eta antolatu ditugun ekintza guzti eta zizurkildarrak eta zizurkildarrak ez direnak gonbidatu.